Arratsalde on guztioi eta gaurko osoko bilkurari hasiera emango diogu. Lehenengo puntuan 2022ko apirilaren 12ko bilkurari dagokion akta laburra irakurri eta onartzea. Aktaren gainean ez baldin badago ezer, onartutzat ematen dugu. Bigarren puntuan, udaltzainen eta lehen udaltzainen lanpostuen balorazioa. 2021ko abenduaren 2ko negoziazio mailaren bileran adostu zen udaltzaingoko lanpostuen balorazioa egitea eta 2022ko urtarrilaren 1etik aurrera aplikatzea. Consultores de Gestión Pública enpresak egindako proposamena aztertu du negoziazio mailak eta lanpostuen aurrekalifikazioa osatu du. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako proposatzen du. 1. Udaltzainen eta lehen udaltzainen lanpostuen balorazioak finkatzea. 2. Ezarritako balorazio berriek 2022ko urtarrilaren 1 arteko atzera eragina izango dute. 3. Lanpostuen zerrendan jasotzea onartutako balorazioak eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Interbentziorik puntu honetan, bai Maider? Bai, atzaldeon, lehenik eta behin gureko geuke Arrasateko EH Bildutik gure doluminak emutia Josebe Landaluzen familiari. Bera hemen bertako txinegotzi izan da, batzuek berarekin egon izen sari lanien, gube bai. Azaldu nahi dugu esan duten bezala pena hundixo daukagula bere eriotzagatik. Eta unkitxu baino lehen hau eskatuko gugurako neuke minutu bateko isiltasuna, errespetua, berarekiko errespetua adierazteko eta bere familiari gure dolumina eta gure bihotzeko mina adierazteko. Gure aldetik ere doluminak, gobernu taldearetik behintzat, eta ziur nago guztion aldetik, minutu bateko isilgunea egingo dugu. Eta orain ja minutua pasatuta, interbentzioak puntuaren gainean? Bai, Maider? Bai, guke printzipioz balorazioaren kontra ez gara salduko, baina, argi daukagu puntu hau badatorrela azkenengo urtean egon diren 2 sententzien ondorioz, eta 2 sententzia horrein inguruan Arrasateko EH Bilduk jakin izan zuen, naiz eta sententzia bat apirilekoa izan, honen berri jakin izan zuen azaroko batzorde baten. Azaroko batzorde horretan esan ziguten bai EAJak eskatuta zuela txosten juridiko teknikoa. Guk momentu horretan eskatu genuen txosten teknikoa. Etzaigu eman, beste behin ere eskatu beste batzorde baten, etzaigu eman, azkenengo apirilaren 29an eskatu txostena eta etzaigu eman, eta uste dugu prezeptiboa dela, puntu hau baloratzeko orduan, guztiz preseptiboa dela txosten hori eukitzia. Orduan nola txostena ez daukagun, guk ez dugu eskatuko. Eta urten ingo gare. Interbentziorik, bai Anuska? Bai, arratsaldeon guztioi, eta puntu honen inguruan argitzaldera ez. Gaurko osoko bilkura honetara datorren puntuan, ez? Osoko bilkurako gaian dioen bezala dator udaltzainen eta lehen udaltzainen lanpostuaren balorazio bat. Balorazio bat egindana 3 premisatan. Alde batetik, betik izan da balorazio historiko bat,
udaltzaingoaren aldetik etorri dana, beraien lanaren balorazioa egitea. 2021ko abenduan hasitza negoziazio mailan onartua eta adostua. Baita jakin dezagun guztiok, herritarra jakin dezaten negoziazio mahaiko aktak bidaltzen zaizkiela, akta onartuak bidaltzen zaizkiela oposizioari, hau da, jakitun dira negoziazio mahai horretan zer hitz egiten dan, orduan jakitun dira prozesu guztien nola egin dan. Beste gai bada, balorazio hau ez dela bakarra, gaur osoko bilkura honetara dator udaltzainen balorazioa, baina mahai gainean ere dauzkagu beste 27 banakako balorazio udaletxe honetan, eta horiek ere onartu edo odazten diren inean etorriko dira baita osoko bilkura honetara. Hirugarrenik baita esatea, balorazio hau egin duela kanpoko enpresa aditu batek, hau ez dela izan balorazio bat nor ez udal gobernuak, ez negoziazio mailan egoten den udal ordezkariak, ez sindikatuak, ez egiten du aditu batzuk egiten duten txostena da, adostua izan da negoziazio mailan eta adospen guzti honekin dator gaurko osoko bilkurara. Beraz guk premisa hauek kontutan aukita, uste dugu garaia dela eskaera historiko bati erantzuna ematea eta gaur pleno honetara hau da bozkatuko deguna. Udaltzainen eta udaltzain buruaren, udaltzain langilegoaren balorazioa. Beraz, noski udal gobernuaren baiezkoa balorazio honi. Bez intervenziorik, bai, Eba? Bai, Anuskari esatea, EH Bilduk esan duen bezala, oposizioak txosten hau eskatu duela eta ez daukagu eskuartean gaur. Beraz, guk aurka bozkatuko dugu. Bez interventziorik, bai, Anuska? Bai, argitu nahiko nuke gaui bat. Puntu honen inguruko txostena badago, puntu honi dagokiona, hau da berriz irakurriko dut, udaltzainen eta lehen udaltzainen lanpostuaren balorazioa. Puntu honi dagokion txostena badago, espedientean dago, eta beraz, txostena badago. Hemen bai, EH Bilduko bozeramaileak eta Guin Andreak zuk esaten ari zaren txostenetaz, uste dut hitz egiten ari gara sententzia horien inguruko txosten juridikoaren inguruan. Egia da, txosten horren zei gaudela udaleko aditu bai arlo ekonomikoan eta juridikoan txosten hori egiten ari direlako, eta txosten hori heltzen danean helaraziko zaizue oposizioari baita ere, noski baietz. Baina hori da beste txosten batetaz hitz egiten ari gara. Mahai gainean dauden beste bi sententzia baten txostenen inguruan. Baina gaurko gaia ez da hori. Gaurko gaia da udaltzaingoaren balorazioa. Eta txosten hori badago. Beraz, gaur dakarkigun puntu hau dauzka berme juridiko guztiak osoko bilkura honetan bozkatzeko. Mila esker. Beste, bai, Eba? Bai, esatea oposizioaren aldetik eskatu dela puntu hau pleno honetatik ateratzea eta beste hurrengo plenoan sartzea txosten hau heldu arte eta gobernuak erabaki dauela aurrera eramatea. Beraz, guk aurka bozkatuko dugu arrazoi honengatik. Bai, Ander? Arratsalde on danoi. Puntu hau debatitu da negoziazio mailan, adostu da. Puntu hau eraman da batzordera. Batzordean azaldu da. Esplikazio guztia jasotzeko aukera eduki duzue. Batzordera jun gabe baita aukera dau, ezin bazarete jun galdetzeko, ze informazio guztia Anuskak esan dauen moduan bidali da guztioi, bai aktak, bai informazio guztia. Txosten juridikoa badau, dau espedientea egoten da, dakitzuen moduan, espediente guztiak egoten diez idazkaritzan, espedientea idazkaritzan egon da
Eta esperiente hori egon da idazkaritzan hasieratik, berme juridikoak dauzko, ez dau inungo arrazoi bakar bat berabez, mai gainean izteko puntu hau. Anuskak azaldu dauen moduan, azalpen guztiak eman diez, adostua da, azalpen guztiak daukozue, informazio guztia daukotzue, eta beste puntu guztiak moduan, gaur datozenak eta orain arte etorri direzenak, txosten juridikoa daukate, txosten juridikoa dau idazkaritzan, espedientearen barruan orduan, ez dau inungo arrazoirik mai gainean eskatzeko. Beraz, ez dut ikusten inungo arrazoirik besta, puntu honen aurka bozkatzeko hori argudiatuta. Beste barik. Bai, Eba. Anderri esatea, Anuskak oraintxe bertan onartu dauela txosten juridiko hori falta dela. Bueno, txosten juridiko bat falta dela. Beste barik. Idazkari ere eskatu nahi diot, mesedez, Ana idazkari bezala argitu dezasun, puntu honetan txostenik falta den edo ez den falta. Espediente honi dagokionez eta gaur mahai gainean daukazuen espedientean jasota dago txostena. Puntu honi dagokionez. Orduan jakinda puntuak betetzen duela eta txostena badaukala, bozkatzera pasatuko gara. Puntuaren alde, puntuaren aurka. 9 baiezko eta ezezko bat. Onartua gelditzen da. 4. puntuan, tokiko gobernu batzarrak, ez barkatu 3. puntuan, martxoaren 30-ean 2022 urteko aurrekontuaren egoeraren berri ematea. Berri ematea, hor daukazue informazioa. 4. puntuan, tokiko gobernu batzarrak 2022ko lehenengo 3 hilabeteetan onartutako kreditu aldaketen espedientei buruzko informazioa. Informazioa ere bertan daukazue. 5. puntuan, 2022 urteko aurrekontuaren aldaketa ontzat emateko proposamena. Aurtengo aurrekontuaren barnean, kreditu gehigarrien bidez, kredituak aldatzeko izapidetzen ari den espedientea aztertu da. Kreditu gehigarriak finantzatuko dituzten sarrerak bat datoz espedienteari aplikagarria zaion araudian aurreikusitakoarekin, eta oso-osorik finantzatzen dute gastu gehikuntza. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Onartzea aurrekontuko kredituak aldatzeko espedientea. Kreditu gehigarriak modalidatekoa, 3.627.606,32 eurokoak. 2. Aipatu espedientea, jendaurrean jartzea 15 egun balioduneko epean. Interesdunek aztertu eta egoki iritzitako erreklamazioak aurkezteko. Jendaurreko epean ez bada aurkezten inolako erreklamaziorik, hasierako akordioa ulertzea behin betiko onartuta. Puntu honetan, interbentzio hori badau? Bai, Meder? Barkatu bai, pentsa dut. Bueno, guke puntu honetan aurka bozkatuko dugu. Besteak beste egin diren aldaketak ogasun batzordean azaldu direlako, baina deskargu bat egin zaigulako. Inungo momentuan ez dugu parte hartu kreditu aldaketa honein kriterioetan. Ez da pasatu inungo momentuen batzordietatik. Eta galdera da zergaitik ez dozuen utzi guk parte hartzen aldaketa honeitan, edo zergaitik ez diguzuen aukera eman ez zuen erabakietan parte hartzeko, ikusita non dirua dela. Bez interbentziorik, Anuska? Bai. Bueno, esatea, azken finean banaketa hau, danok dakigun bezala dator 2021ko soberakinatik. Punto horretan, gaz? Esan dagoen nian kreditu aldaketa pizkate harritu nau. 5,7 milioi hoietatik, 5,7 hoietatik, 3,3 milioi gerakina egin deguna da barneratu dugu 2022ko aurrekontuetan, eta orduan geratzen da 51 milioitako aurrekontuak izango du Arrasatek. Egia esan, Maider azaldu zaizue, esan duzu bezala batzordean, ikusten badezu bai diktamenean agertzen da, horra agertzen diren, bideratzen diren partida guztiak dira partidak ja berez existitzen direnak, egin dana da partidak osatu, kenduta 2 partida.
Direla batez ere azalduri dena Ukrainiako inbazioa dela eta hor badakigu gertatu dela lehen gaien presioen igoera batez be energian, elektrizidadian, gasan, eta horrek izan dira bi partida berri sortu ditugunak, elektrizitate presioaren desbideratzerako, ze hor ikusi dugu ja igoera handi bat ja nabaria da, mai gainean dago, eta beste aldetik beste partida berri bat sortu da, gaza presioen desbideraketentzako bi partida berri sortu dira. Beste guztiak dira sortuta dauden partidetara bideratutako diruak. Bai kirol sailetako inbertsiotarako, kulturrekintzak, Jose Luis Iñarra kaleko kale proiektua burutzeko, Etxezarretako lorategirako, uste dut EH Bildukin 2022ko aurrekontuetan zegoen zuen eskaretako bat baita gai hau, esatea ez dela inungo aldaketa gehigarririk egon, bai aldaketa ez, uste dut gauza garrantzitsu bat, esan dudan bezala, gerakina 5,6 miliotakoa da, banaketa edo gehitu dugu aurrekontuari 3,3 milioi, baina geratzen diran 2,4 milioi horiek bada espada usten ditugu gordeta boltsa horretan, esaten dugun bezala, gertatuko balitz eta oraindik desbideraketa handiagoak egongo balira batez ere grasa eta elektrizidadean presioen inguruan horra bideratuko litzateke. Baina bestela diru hori geratuko balitzateke gastatu gabe bideratuko genuke kirol azpiegituren mapara. Eta hori da pixkat argazkia. Mila esker. Bez interbentzio horik, bai Kepa? Apatzaldeon, Anuska, ez dakite ulertu duzun gure eseskoa zergatik dan. Gure eseskoa da aurrekontuak negoziatu egin genituen, ez baldin manago oso oker, akordio batetara, o behintzat guazten iruin ginen, gauza batzuk lortu inzialako, eta gauza gehiago ez genituen lortu, aurrekontua mugatua zelako. Uste dut, orain arte, mugagabea ez dela errasateko aurrekontua. Eta orain 3 milioi eta piku gehiago onartu itzen dira aurtengo aurrekontura ekartzeko, baina ez tozue konpartiru inorrekin, bakarrik joan zarie ogasun batzordera, esplikatuz nora bideratu behar duzuen dirua. Agian galdetu eskero, bestiekin konpartiru eskero, zuekin batzordetan egoten garen beste zinegotzi guztiekin konpartiru eskero, adostasunetara ailegatu gaitezke, baina hau, soilik zuen proposamena da, ona ekarri duzue, bestiekin konpartiru barik. Horregatik da gure eseskoa. Horrek ez du esan nahi, gauza batzuekin ados ez ginakela egongo. Esan nahi du, guzuek gurekin ez tozuen ez konpartiru, gu ez gare aldaketa hoen parte. 3 milioi eta pikutaz berbetan gabiltz, ez dia lausosa. Eta 3 milioi eta pikukin gauza asko egin daitezke, adibidez, akordioetara ailegau ginen puntu askotan diru hori inbertiruta bukatu egin daitezkeen proiektuak da startien, baina ez tozue konsultatu inorrekin, orduen. Hori da gure eseskoa, ez da labideratu behar dirua udala aurrekontuetara, baizik eta zuek egin dozue, baina ez da zuen kontua da, ez tozue gurekin konpartiru, gu eseskoa. Hori da arrazoia. Besterik? Bai, ba? Nik azten ditu egingo naz, partida batzuk aurreikusi behar zirelako, adibidez kirol saieko inbertsioak edo fibra zementoa, aurreko legaldi bat, aurreko legaldiko gai bat dela eta besterik ez. Buskatzera pasatuko gea, puntuaren alde, puntuaren aurka, abstentzioak, 12 baiezko, 8 ezezko eta abstentzio bat. Onartu egiten da, 6. puntuan Gipuzkoako Foru Aldundiarekin lankidetza hitzarmena sinatzeko baimena ematea etxeko laguntza zerbitzuaren finantzazioaz 2021-2023.
Eusko Legebiltzarraren abenduaren 5-ko 12/2008 legeak, gizarte zerbitzuenak, erakunde publikoen ardurapeko zerbitzu sozialak sistema integratu batean antolatzen eta egituratzen ditu. Euskal Autonomia Erkidegoko esparruan zerbitzu horiek hartzeko eskubidea herritar guztiei bermatzeko. Etxeko laguntza zerbitzua udalen eskumenekoa da. Baina udalak ezin du bere gain hartu etxez etxeko zerbitzuaren finantzaketa. Gipuzkoako lurralde historikoko udalek eta Gipuzkoako Foru Aldundiak kudeaketa publikoaren eraginkortasuna eta etxeko laguntza zerbitzuaren erabiltzaileei emate zaien arreta hobetzeko asmoz 2018an lankidetza hitzarmen bat formalizatu zuten. 2021ko irailaren 30ean amaitu zen haren indarraldia eta bertan zerbitzua finantzatzeko sistema arautzen zen. Bi administrazioen helburua da eskumenak berrantolatzen jarraitzea. Horiek horrela, garapen komunitarioaren batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, onespena ematea 2021-2023 etxeko laguntza zerbitzuaren finantzazioari buruzko lankidetza hitzarmenari. Udalak Gipuzkoako Foru Aldundiarekin sinatu beharrekoa. Bi, alkateari gaitasuna ematea aipatu hitzarmena sinatzeko. 3. Erabaki hau Gipuzkoako Foru Aldundiko Gizarte Politikako Departamentuari jakinaraztea. Puntu honetan, interbentzio badago? Orduan onartutzat ematen dugu. 7. puntuan, Garagartzako auzo alkatetzako kideak berri ematea, Ordazkazu ekidiak, Santa Marina hiri auzoko alkatearen izendapenaren berri ematea. Hau ere berri ematea da. 9. puntuan, alkatearen erabakien berri ematea, hau ere berri ematea bertan dituzu erabakiak. Eta 10. puntuan, Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzak hurrengo tarifak berritzeko unean neurri batzuk har ditzala eskatzeko mozioa EH Bildu eta PSE udal taldek aurkezturikoa. Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzari honako neurri hauek eskatzea tarifak berritzeko unean eztabaidatu eta hala badagokio onar ditzan. A. Garraio publikoaren erabiltzaile ohikoenen kostua modu eraginkorrean jaisten laguntzeko. Tarifen balizko jaitsieraren eta horrek izan ditzakeen ondorioen azterketa adostea, eta hori ikusita gutxienez hurrengo 2 ekitaldietan tarifen prezioei eustea ezartzea. Garraio publikoaren erabiltzaileek beren soldatekin aurre egin ez diezaieten energiaren eta erregaien igoera eragin duten krisiei eta Gipuzkoako gizarteari eragiten dien inflazio handiari. Mugiren deskontu sistemaren aldaketa onartzea, haren progresibitatea eta justizia sozialean sakontzeko. 4. tarte bat, barne. Horrek mugiren erabiltzaileei doakotasun handiagoa emango die mugi txartelaren erabilera tarte guztietan. B. Mugi sistemaren tarifa ereduaren gizarte misioan aurrera egitea, bereziki kalteberak diren kolektibo berriak sartuta. C. Arrasate Gipuzkoako garraio sisteman zerbitzu guztiak berreskuratzearen aldeko apostua egiten du udalak. Baita erabiltzaileek gutxitzearen edo beste edozein erabakiren ondorioz, arriskuan egon direnak ere, eta Renfeko aldirietako zerbitzuan ematen nahi den egoera arintzen lagunduko duten neurriak aztertzearen alde egiten du. D. Arstek udalak Gipuzkoako garraio agintaritzari eskatzen dio bere garraio eskaintza zabal dezala, erabiltzaile guztien eskariei erantzuteko behar den beste. E. Horrek guztiak Gipuzkoako garraio publikoaren tarifa sistemaren kostuak handitzea ekar dezakela jakinik, Arstek udalak Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzen dio errepideen forusareko bidezari lotutako zatietan bildutakoaren zati bat itzul dezala eta martxoaren 29ko 1/2011 Foru Arauaren 2. xedapen gehigarria aktiba dezala, haren 7. tituloko garraioari buruzko foru dekretuaren bidez. Interbentzioak? Bai, Vitoriano. Buenas tardes a todos. En el Partido Socialista Arrasate de Mondragón consideramos que el transporte público no es solo más eficiente de cara al medio ambiente, sino que también facilita el desplazamiento de las personas que no poseen vehículo propio, facilitando la comunicación de las localidades del territorio. Esta propuesta que presentamos conjuntamente está en sintonía con las medidas propuestas, defendidas y subvencionadas en los programas de los gobiernos. Para defender esta moción, solicitamos también el abaratamiento de los costes de estos desplazamientos para todos los ciudadanos y sobre todo para los más vulnerables, y así
que todos tengamos mismas oportunidades para desplazarnos por el territorio de la Comunidad de Euskadi. Pues por todo ello, apoyamos esta moción y nuestro voto será favorable. Beste interbentziorik, Maider? Bai, atzaldeon berriro. Guk uste dugu azken finean mugikortasunaren alde, ingurumenaren aldeko politika orokorretan garraio publikoaren erabilerari errestasunak egon behar jakola. Alde batetik ez dugu lertzen zergaitik ez diran beste alderdi batzuk alde agertu eskatzen danari, baina, ulertzen dugu pertsonak eskubide guztia daukiela progresibitate bat eukitzeko eta Victorianok ondo esaten dauen bezala aukeri eukitzeko garraio publikoa erabiltzeko badauelako jendia ez daukola garraio pribatu eukitzeko eskubiderik eta badauzelako beste pertsona batzuk bere aukera, naiz eta garraio pribatua euki, dala garraio publikoa erabiltzea. Garraio publikoa gero eta gero hau erabili, garraio publikoko sarea eta aukerak asko handiagoak izango dira. Eta uste dut, etorkizuna horretara joan beharko litzakeela. Esan gauen bezala, bizitzaren garestitzea asko igarri dugu, nik uste dut danok, eta horrek bebai ekarriko luke alde batetik, ikustia hain garrantzitsua dan garraioa eta petroleua eta momentu baten gasolinearen erabilera alde batera iztia eta garraio publikoa erabiltzea. Ezin dena da alde batetik olako sustapenak egin eta gero olako mozioei ezetza bozkatu edo beste alde batera begiratu. Horregatik uste dugu oso mozio polita izango litzakela danok alde bakarreko iritzia emateko, ez da posible izan, zoriontzen dugu alderdi sozialista gurekin bat etortzeagatik eta alrebez guk eurakin bat etortzeagatik gai honetan, da lehenengoko aldiz legislatura osoan zerbait adostu duguna alderdi sozialistak eta guk, posik agertzen gara, gaia garrantzitsua da, familia bakoi batzuetan ez da izango hainbeste, baina beste batzuetan garraio publikoa erabiltzen dugun familietan oso garrantzitsua da puntu hau. Eta horregatik zoriontzen zaituztegu eta alde bozkatuko dugu. Bez interbentziorik, Maieba? Guk ados gaude mozioak ekartzen duen edukearekin eta Vitoriano eta Maiderrek egindako defentsarekin, baina guk gaur abstenitu egingo gara. Azkenan aldian, ikusarazi nahi dugulako herri busaren egoera. Azken aldian, hainbat gidari eta erabiltzaile salatzen dute herri busaren egoera prekarioa eta egoera tamalgarria. Autobus flota guztietatik bakarrik bi autobus daukate rampa egoera egokian. Beste guztiak rampa apurtuta daukate, ondatuta. Eta autobus gidariak egiten duten aldutena erabiltzaileekin. Gurpildun aurkian dagoen pertsona batzuk alba dute fizikoki gidariak eta borondate guztiarekin esfortzua egiten dute, baina daude beste gidari batzuk berriz ezin dutela esfortzu fiziko hori egin, ez delako bere lana. Eta esan behar diotela erabiltzaileei hurrengo autobusa itzoin behar dutela, naiz eta jakin hurrengo autobusa ere rampa ondatuta egongo dela, ez? Eta, hau pixka bat ikustarazteko abstentzioa emango diogu mozio honi, naiz eta edukarekin ados egon. Eskerrik asko. Beste interbentziorik ez badau, bozkatzera pasatuko gara. Mozioaren alde, mozioaren aurka, abstentzioak. Hamaika baiezko eta 10 abstentzio. Beraz onartua gelditzen da, 11. puntuan galdezkeak. Galdezkeak badaude? Maieba? Hainbat dauzkate, Lerena. Azken aldian, talde feministak eta herriko hainbat aktivista kexa edo zalantzak heldu zaizkigu haien aldetik, 2000 urte bukaeran
animalien ongizate lege berria indarrean sartuko delako, eta galdetzen dute berzelako eragina izango duen herriko pestetan, ez? Ondorioz, uste dugu, udalbaltza guztiari interesatzen zaiola gai hau, baita herritar guztiei, eta eskatu nahi dugu alkateari eta zerbitzu juridikoei txosten bat egiteko, honen inguruan. Gertzen dugu galdera eta batzordean landuko da. Beste galderarik? Badau? Bai. Orain dela 2 pleno, otsaileko plenoan, galdetu nuen, esan nuen, gobernuak prentsaurrekoan kaleratu zituen datuak ez zirela realitatera egokitzen. Gobernuak esan zuen prentsaurrekoan 178 auzoetan inbertsioa, auzoetan jarri zela, eta erdialdean berriz 122. Pleno horretan alkateak esan zuen kalkuluak berriro egingo zituela, lehengo galdetzea egin ditudan edo ez. Bai, eta ondo daude, baina informazioa nahi baldin badezu, ogasun batzordean bertan datu ekonomikoak emango zaizkizu eta esplikatuko zaizun nondik irten dien datuak. Bai. Bale, eske herritar batek kalkuluak egin ditu eta auzoetan ez du ematen 178, ematen du 142 eta erdigunean beste dana, ez? Eta gainera publikatu duzuen zerrendetan dago Bedoñako rotonda bat bikoiztuta 200.000 eurotan, orduan, ez dut uste kalkulak ondo egongo direnik, eta informazio hau plenoa ikusi zuen herritar batek adierazita. Beraz, urrengo plenora ekarriko dut, batzordean zuen erantzuna aztertu eta gero. Bai, arazo gabe, gainera uste atzo hirigintza batzordean komentatu zenuela rotondarena, eta uste dut hirigintzako buruak esplikatu zizula, ere... Ez que dago bi aldiz, dago bikoiztuta jartzen dago, hor dago... Bale, alatabe datu ekonomikoak batzordean emango zizkizu, eta horrela herritarrak ere nahi baldin badugu bilera bat eskatu, herritarrari ere datuak agertuko zaizkio, bai? Ados. Beste galderarik, badago? Bai. Bai, galdetzea Osinako biribilgunaren arira, alkatea egon zen inaugurazioan, ez? Eta ikusi dugu ja 2 edo 3 edo 4 aldiz konpondu dela. Hemen ekarri dut bertako teja bat, ekarri didatela bizilagun batzuk, egunero puskatzen direla, solte daudela bertan, eta galdetu nahi diot alkateari, aldundiari azalpenak eskatu behar dizkion, edo ez guk eskatu dizkiogu ja gure aldetik, baina galdetzea alkateari galdetu behar duen, ez da hilabete bat ere pasatu, eta 4 aldiz konpondu dute. Biribilgune honen kostua 178.000 euro izan da, eta nahiz eta aldundiaren obra izan, diru publikoa da. Orain nik erantzungo dizut. Justo galdera hori berdina, uste atzore baita hirigintzako batzordean egin zenun. Galdera berdina eta galdera berdina erantzun zizun bertako batzorde buruak, baina gaur ere nik berdina emango dizute baita erantzuna. Erantzuna zuk pixkatera eman dezu zure interbentzioan, zuk ondo esan dezu bezala, obra hori aldundiarena da, aldundiari dagokigu. Zuk orain esan dezu eskatu diezula beraiei erantzunkizuna edo erantzuna o galdetu diezula, nundin orakoak, baita batzar nagusietan hori zure alderdikideak dauzkazu, gonbidatzen zaitxut behar dan lekuan egin beharreko galdeketak, eta ziur erantzungo dizutela. Eskerrik asko. Hirigintzan eman zidaten erantzuna, 2 kasuetan gainera, Bedoñako biribilgunaren kasuan eta baita Osinako biribilgunaren kasuan izan da, alde batetik ni galdetzeko aldundian, eta nire galdera da, alkateak nola egon den inaugurazioan, alkateak galdetu behar duen, edo ez, udaletxean. Eta erantzuna izan zen, esan egon erantzunik batzordean, nik egiteko. Guk era ofizialean, udaletxe honetan ez dago konstantziarik, hor egon direnik
gauza gaizki egon direnik, ez dakin nondik agertu den hauen Andrea, zuk esaten duzu norbaitek eman dizula, ni sinisten dizut, baina guk ofizialki udaletxe honetan, ez hirigintzan, ez obra zerbitzu eta mantenketa batzordean, ez daukagu ofizialki hor egin den inungo eskuartzerik. Berez, ez daukagu ezer galdetzeko, ez daukagulako ezerren, ofizialki ez daukagu ezer. Mila esker. Bai, gonbidatzen zaituzte, bertatik pasatzera, eta han solte daude, ikusi daiteke, edo zein momentuan, eta egunera askatzen dira. Beraz, hori herri guztiak daki gainera, Eskerrik asko besterik gabe, nik ez daukat galdera gehiago. Besterik? Bai? Anuska, interbentzioen argazkiak ni obra eta zerbitzutako buruari erakutsi nizkion batzorde batetan, orduan, ez dakit, han ikusi ditugu langileak astebete pasau eta lanera, astebete pasau eta berri lanera, astebete pasau eta berri lanera. Orduan, imaginatzen dut, gu bezala zuek hortik pasatzen zaretela eta ikusten dozuela apurtuta dauela, eta langileak han ibiltzen diala, o ez dakit, o pasatzen zarie astuak bazala horrela ez ikusteko, edo ez dakit, zu pasatzen zare, ez? Imaginatzen dut ikusiko zinula zelan dauen rotondia. Bai, ba. Ez dakit, baina norbaitek erantzunkizunak eman barko ditugu, ez? Bere ala, hilabete batean 3 edo 4 aldiz konpondu behar badute, eta dozein momentuan bertatik pasata baldosa bat hartu badezakezu, hau ekarriko du, ez? Gehiago, aldatzen dute zehose, eta hor ikusiko da, biztaratuko da ez dela ondo egin, eta ez dela hain zaila, ez? Onartzea gauzak txarto egiten direnean, esatea, txarto egin da. Eta, ez dakit. Diru publikoa denez, guk azalpenak eskatzen jarraituko dugu, bai hemen, baina aldundian, eta hori, eskerrik asko. Zondo, besterik? Eskerrik asko denoi, eta amaitutzat ematen dugu osoko bilkura, mila esker. Ya hemos terminado el pleno, Placi, pero si quieres, ya hemos terminado, pero puedes hablar tranquilamente. ¿Cuál? Beste batzuetan ez